Okeres benago, ez dakit aipatu izan duzun, Armusua da, bederatziretan. Bale, bederatziretan, sortziretan ez dago... Kazerola da, 3 zona ezberdinetatik. Bai. Eta gero Armusua eta gero Solasaldia, bale. Hori da. Eta Solasaldia ondoren, etorriko da lurrikada feminista, ekintza hori. Gero ordu iterrietan gutxi gora bera egingo da Baskaria, autogestionatua. Egia da, ni igez ez nintzen, ni personalki nintzen egon Armusuan, baina bai egon nintzen Baskarian. Eta oso polita da, eskain finean, ipintzen dira maiak, udaletxeak izten diguzkigun mai horiek portikoan, eta igez portiko erdia guztio bete genuela, bakotxak eramaten du taldeka edo bakak, edo eramaten du zure tortilla, edo zure bokata, edo... Zer jateko eta mankomunian jartzeko, ez? Hori da, eta antxe jaten da. Eta harren ondoren, Baskalostean egongo dira, tartean pizkatxo bate alaitzeko multijolasak. Trivial feminista bat antolatu da, eta Baskalostian ondo pasetan goiaz, ez? Hori da. Eta gero, enpleguarekin lotuta, egingo da lako antzerki txiki bat... Kontsumoarekin uste dela. Kontsumoarekin lotuta, bai, parkatu. Zapalkuntze kate bat, pixka bat irudikatu, guk erosten kontsumitzen ditugun produktuak zelaneko egoeretan egiten diren, eta pixkatze bat horren irudikapena, ez? Hori guztioi, pixka bat joango da alaituta, ornituta, ez da gezen lan esan, Batukandrako emazteekin. Batukandrako andrak ere sortzen dira ekitara gozoan, dinot. Baina justo momentu horretan gehiago. Antzerkiakin bat ingo da behapur bat eta... Hori da. Eta hortik eta manifestazioa hasi arte, beraie pizkatxo bat alaituko dute kalea eta pizka bat ipiniko dute kalea martxan. Manifestazioa 7:00 hasiko da Andramarin. Eta zibilbide izango da, badakizue? Igezkoaren antzerakoa izango da, baina horri bileginen pizka bat komentatzen ezkenek igula pasatu plateruenetik edo pizka bat lusatu azaroak 25 egin zen bezala, ez? Joen ertzantzaraino eta gero kurrutxea gati bajatu. Baina ez teko gu oso ziur, azken asamblean esan komentau eta ni aurrekora ezin izan nintzen joan, orduan ez dakigu, baina bueno. Antzekoa eza pasan, urteko antzeko izango da. Hori pizka bat ikusirik zenbateko jentea dagoen, ez? Egiz gertatu zitzaigun, gertatu zen, hasi zanean manifestazioa eta heldu ginenean horra Plateruen plazara, Plateruen padera, ondino besteak zijoaztela izkurdizi bajatzen, ez? Egia da, izugarri izan zen jentea gonzan. Eta orduan, momentu baten ibildu egin ginen, pizka bat lusatu ezkero pizka bat, ematen do bastiza mundu guztiari lasai heltzeko eta horretarako, ez? Hor zegoen zalantza, hori. Eta gero hori bukatzen denean, gure helburua da, ostirala da, ez gaitezen joan dano goien kailera pote batzuk hartzen. Hori pizka bat egingo dugu jai autogestionatu bat. Musikarekin eta, pizka bat, musika, dantza. Bai, borrokatzera goiez, baina ondo pasetara bai, ez? Eta hori, guztiz argi deko bai, borrokatzen dugun bitartien, ondo pasetan dugula bai gure artien, eta bai erakusten apurat autogestionatzearen bitartez, festa bat egin leikela perfectamente. Así que hori Andramarin izango da, bai, berak esan den moduen elkarketa.danak Andramarin izango dira. Así que nonor galtzen bada apurat Andramarin itxaron eta han egongo gara. Zeran itxagoten duzue? Zelan? Barikua zelan itxagoten duzue jarraipena, grebaren jarraipena eta... Zelan itxagoten dugu? Nik jendetsua. Izatea edo... Nik jendetsua. Bai, jendetsua. Nik inguruan ikusten du jentea igez, baino... Ez dakit gogo gehiagorekin edo... Egia esan, igez pizka bat, danek harrapatu gintuen holan pizka bat. Bai, eta gero egon zan horrelako momentu baten, sindikatuetatik etorri ziren mezu desberdinak, ez? 2 ordu, 3 ordu, 4 ordu, egun erdia, orduan, da urten oso argi da, greba da 24 ordukoa, da horrez dago bueltarik. 24 ordu dira, 24 ordu dira. Orduan, badakizu, egin behar duzun, ez baduzun egin behar, baina ja badaukazu referente bat. Dira 24 ordu, jazta. Eta orduan, nik inguruan sumatzen dudanagaitik
Nik uste dut... Emakumezko asko egingo dabela greba, ez? Bai. Gero, garrantzitsua iruditzen jaku komentetie, udaletxien artien egondan arasotxo bat azokarekin. Bueno, arasotxo bat, bastante arazo handia, izan dela... Azoka? Dende aukeren azoka horrekin. Ah, bale. Aukeren azoka dendarien adinezu. Bai. Eta, saiatu garela eta arek dendari asko bai saiatu diela asteburuz aldatzen, udaletxeak ez dauela aukerari jarri, eta horren ondorioz emakume askok ezingo dabela grebarik egin. Durangoko emakume askok bertan lanien dauzelako edo... Bai, ezin, aukeran oso zail aukin dabelak orduen. Beraien asmoa dela, bi momentu potente hauetan, iztea. Eta bat egitea grebarekin. Egia da, greba, mundu guztia ez dago egoera berdina, mundu guztiak ezin du greba egin, hori horrela da. Zaintza lanean daudenak oso neko komplikatua ikusten da, ez? Orduan, pentsatu da, pizkatze bat nola ados egon, horregatarako atara ditugu brazalete more hauek, eta txapak. Ez dut egingo, ezin dut egin, baina, ados nago eta bat egiten dut zuekin, eta hori zu ados zaudela adierazteko, daukazu aukera egiteko hau, eta hori ez. Orain arte salmentan izan ditugu, baina, egia da, ia danak saldu ditugu, orduan, ostiralerako espero ditugu gehiago. Eta ostiralien zierroi komentau da gehiago ingo dugu zela, eta hori, eta gero, gehiago ingo diogu zela Baskarian zier eta egunean zier. Horren, arire oine aukera azoka aipatu duzuela, esan nahi dut, guke antolatuta geneukala pintxo lehiaketa baita ere, asteburu honetarako. Hori atera zan asamblea batetan. Lehenengoan igual aterako zan, gai hori. Eta eskatu ziguten aldatzeko, eta aldatzeko gendun, eta apirilera arte, apirilean... Hori igual lehenengo asambleadan atera zan. Zuek ere antolatzekotan ari zinela pintxo lehiaketa, eta hori. Eta hori, zuetarik norbaitek edatxe euskun esan SMS-dez albaduzu aldatu, eta hori egin genuen eta aldatu genuen apirilera arte. Apirileak 4-5, aprobetxatuko dut. 4-5, 6 eta 7 izango da, aprobetxatzen dut. Bide batez, aprobetxatzen dut. Gauzatxo bat, galdera bat, Isabel, baina zu barne zaude, galderan barne zaude, gazteak eta ikusten dituzunean implikaturik mugimendu honetan, zuri somatzen dizu postasuna edo zer? Ni asko posten naiz. Nik egia da, hauek datoz pila bat. Gaztiek? Pila bat datoz atzetik eta gainera gogor eta nabaritzen da gaztea direla. Daukate indar bat izugarria ez. Baina zu garai hartan urte berdeekin edo gogotsu edo indar berdinekin zeuden edo? Baina, apasatu zan. Baina nik igual momentu honetan bai somatzen dut faltan 35, 50, hortarte horretako emakumeak. Nik igual bai faltan somatzen ditut. Zetartea, 35 eta 50, hor muga, hor. Akaso pizka gehiago ez? Igual, 55, hor tarte hori ikusten dut, ez? Nik ikusten ditut bi bolada bezala, ez? Bat gazte hauek indar askorekin, baina indar askorekin. Eta gero gaude, ez dut esango, jubilatuak ez bagara, jubilatzeko har daudela, ja. Horrelako emakumeak. Ze adibidez, aurten nik uste pensionista niko gogor sortu dira, eta gogotsu gainera. Eta, adibidez egun horretarako, bai prestatu dute beraien ekintzak, gero prestatu dituzte horrelako panel batzuk ere informazioa beraien egoera zein den azaltzeko, eta epiniko dituzte Andramarin. Baina hor falta da, nik somatzen dut hor, ez hemen, ez Durango, nik uste dut orokorrean, nik izango nuke falta da, tarte horretako emakumeak falta direla. Ez dakite... Eta gainera nik hori entzun dut, eta aparte gu junienean ibili gara komertzioz komertzio autofinantzaketarako poteak eramaten eta tabernaz taberna. Eta hango komertzioko batek bardin esate oso eskunde.
zuek egiten zabizien gure gurasuek egin baina guk ez dugu ez errein. Eta, bai, eta tarte hori izan, bai, 35, Bai, tarte hori falta da. Ez dakit zertan ari diren, baina zer egin dugun, azkenean, hoiek dira gure seme-alaba dira. Zaueko ja gazteagoa dira, ez? Orduan hor, pues ez dakit. Ez dakit, horregaitik esaten lehen bezan dut horregin behar dugula reflexio bat jakiteko pizka bat, narketa batez. Zer egin dugu edo... Zozer. Eta egin dugu, ez? Bueno, lana egin dugu izugarri eta jarraitzen dugu hor, ez? Baina, bai. Zu, barikuan bihar klasea zoaz? Ez. Eta klaseak dituzue? Bai. Bueno, nire kasuen, bi klase dekoaz, bat kendu dabe aldatu oskue, eta beste bat ez dator, eta gizona da, eta ez dator. Eta nire kasun ez tekot klase askorik, baina... Orokorrean? Orokorrean beste gainontzekoek, bai. Irakasleek greba egin behar dabe, bai emakumezko zen gizonezko, edo badakizu? Nik entzun dutaz irakasle batzuk esan dabenak, nik ez dut esango nik grebi egin gauten ala ez, zuek zuen erabakia izeteko etorri ala ez. Beste batzuk bai, beste batzuk ez. Emakumeen ez dakigu, nik ez dakit askorik, ez dut galdetu. Eske askok bebai ez dut ikusia, ikusi dut batzuk bai pentsau izen da bela irakasle honekin igual junein gonaz eta izen dela probat ezaren erabaki bat baizik eta influentzia hori aukin da bela irakasle honekin junein minaz, klasera. Egia dela beti aldatu zeinkela, baina bueno, ez? Eta beste batzukin hori bai ez dakiziela ingo da benala ez da belako esan gure, eingo dabe batzuk, beste batzuk ez. Gizonak ez da zentzun asko irakasleek eingo da bela dela ez. Nik badekot irakasle bat, baina ustote ez dela, nik ez dut askorik entzun. Somatzen duzu, lehen aipatu duzu ez? Jente gehiago egingo duela greba, ez? Nire inguruan bai. Zure inguruan? Nire inguruan bai, jente gehiago. Bueno, ikusiko dugu ordu batzu barru, ze izatez lehen aipatu izan dugu moduan aldarrikatzeko eguna da. Ez dakit ospatzeko, ospatzeko ere ez? Ospatzeko eta aldarrikatzeko eguna ez? Biek batera ez? Jai kutsua... Hori da ez? Ez da dira esan betiko, greba hori besteak esaten direna oso serioa bada, baina nahi dioguman beste kutsu bat. Baina gogorra baita ere, ze programazio ikusita, gauza pilo bat dituzu, atzetik lan asko. Gauerdien hasita eta goizeko 8etan hasita baita ere, deko zue lan asko egiteko. Horregaitik esaten du, nik altolakuntzan ibili direnak gehien bat gazteak ez, eta hau. Ostra, hau daukate indarra, ez? Eta, postu egiten zara pila bat. Nik entzun dut asko gure inguruan, nire adintartetik behintzat, jente askok esan dozta, ni Bilbora noie. Bilbora zoi ez da, bai, nire herrian edo ez da bela gure izen, edo gauza gitzikusi da bezala, edo ni Durangon adibez hori ez dut entzun Bilbora noie. Gero entzun dut Durangon gelditzen az, inongo dudabarik. Igual herri txikietan edo Durangoko moduko herriak izan diez? Bai, danetarik. Herri batzuk bai, ez, baina, Durangon, desde luego Durangon ez da Bilbora monteko arrazoirik. Hemen elkartea sortzeko eta alako lanak aitzeko nahiko onak izaten gara, Bueno, berzelan dijoan, animo, egon gogorra duzulako, eta ia dituzuen espektatibak gainditzen diezan. Pasan urteko espektatibak gainditzen diezan, eta emakumezko gehiago grebara dijoazten, bai gizonezkoa baita ez da? Ez. Egun hau emakumeen egun da. Gizonezkoek ezin dabe grebarik egin? Ez dute grebarik egin behar. Berai jakingo dute zelan somatzen diren, badago hor zati bat, esaten duena zelan somatu aldiren. Baina hau da, gure eguna da. Gu planteatzen dugu, gure reivindikazioak daramaguz kalera, eta gure egoera salatzera goaz. Eta esaterako... Azken finean, greba honen lema da heteropatriarkatu kapitalistari planto. Hori da gure lema. Orduan, planto egiten diogu egoera honeri, patriarkatuari.
Esaten dabe bai, Bilgune Feministako webgunean erantzun guzti horrek dauz. Orduan, nik behintzat animatzen dut jente hori, hainbeste galdera dekosena eta askotan deko guzela galdera oso fuerte batzuk eta erantzun oso debil batzuk edo ez, badagoelako gune bat, nun gizonen, berak esan dabe moduen, gizonen papela edo asaltzen dana, ikasleena, greban ze gauza egin aldo guzen, hori dana asaltzen dagoen gune Bilgune Feministako edala, eta animatzen dugu jente hori gune hori ikusten, ez? Irakurtzea, ez? Jartzen dagoen. Esan barik igual, eta guk zerrein aldugu, bueno, igual irakurri apur bat, ez? Beste danok lanien gauzen moduen. Baizkai bidez, zaintzaren esparrua, uste dut badukagula zer egin, zama hori gu daramagu. Gu zama hori soltatzen badugu egun horretan, ez bakarrik etxean daramagun zama, kalean daramagun bebai, ez? Ikusi daitela, ez da? Norbaitek hartu beharko du. Garrantzitsua bai, desberdintzie guk ez dugula, ez da bizela guri laguntzen baizik eta ardura hartzen. Oso desberdina dela gure laguntzaileak izetie edo ardura hartzen dauzenak. Eta orduan esaten danien hori gizonak grebara tal, beti dago asterizko bat, nun segaitik egiten duzun greba, igual kapitalan erreprodukziorik ez dugun nahi modu, eta soldata horregaitik beste gauza batzuk egiteko egingo badozu edo, esaten da ez? Edo soldata hori Bilgune Feministara eraman edo. Bueno, era askotan lagundu leikela eta sartu eta irakurri. Eta irakurri, ez? Bueno. Hor egon dira, bai, saiakera batzuk, ez dakit azkenean zer egingo duten, olako ludoteka montatzeko mutilen artean, ez? Claro, horrumea, ludotekak tumiekin egoteko. Baina azken asamblean komentau da ez azkenean. Ez. Hor badaude moduak, ez? Grebari aurre egiteko laguntzeko edo lagundu edo... Hori da. Lagundu edo, bueno, ondoan egotea, ez? Hori da, ondoan egoteko. Baina bigarren plano baten. Hori da, bigarren planoa. Egun hori gurea da. Hori zen bernaban, martxoak. 8 emakumeen eguna dela. Zuen eguna dela. Bueno, eskerrik asko. Bai. Ia zean dijoan dana, eguna. Gero, honen buruzko hausnarketa bat bai egingo da, ostean, eta egingo da... Honen ostean egunaren... Bukatzen denean, pizkatxo bat baretu, eta martxoaren 24an elkartuko gara barriro Andragunean, eta egingo dugu hausnarketa bat, egongo direlako gauza asko komentatzeko, gauzak batzuk hobetzeko, eta danetik egongo da, eta beste batzuk mantentzeko, eta hori. Desde luego, ni berriz esaten dut, mantentzeko eta hori da lan egiteko gogoa. Hori izugarria izan da, izugarria. Ja, hortik hasita ja nik uste dut, asko irabazi dugu. Bueno, horrekin gelditzen gara beraz. Bueno, Arrate, Isabel, eskerrik asko, ekin, zelan dijoan eguna, eta sortean, animo. Bueno, hemen bukatzen dugu beraz gaurko ondoan dut saio hau, hurrengor arte, eskerrik asko.